Kaixo, ongietorria, zatikien arteko eragiketak ere gogoratu behar ditugu. Orduan dugu batuketa, kenketa, biderketa eta zatiketa. Orduan, batuketa egiteko zer egin behar zen? Izendatzaileak berdinak eduki behar dituzte. Bestela ezin dugu batuketa egin. Eta berdin kenketarekin. Orduan, lehenengo gauza da, izendatzaile berdinak jartzea biei. Honek zer dut behan? Ez, horra jarriko dugu bat. Zein da MKT, multiplo komun txikiena? Bat eta seiena da 6. Orduan, hau da, bider 6. Orduan hau ere da, bider 6, 30. Eta hau, 6 zati 6, bat ekin da, orduan, 5. Zenbat da hau, 35, 6. Eta da, gelditzen da, batuketa egina. Ezin da simplifikatu. Bigarrenean, hemen ikusten duzun bezala, kenketa bat dago, eta izendatzaileak ez dira berdinak. Lehenengo gauza da, lortzea berdinak izatea. Berdinak baldin badia, erresagoa da, baina ez da. Horan, MKT. Ikusten, hauetan, erabili da MKT. Zein da, bientzako multiplo komunetako txikiena? Da, 6 amabi, lau, 8 amabi. Horan jarriko dugu biei, amabi. Amabi zati 6, bikin da, horan, goiko ere, bider bi. Baina kontuz, minusa eman behar digu behari, beria delako, bestela, nastu gaitezke. Eta amabi zati lau, 3, bider 3, bederatzi. Bira hemen, ken bat dago. Horain, gogoratu behar dugu, nola egitezen, kenketa. Biak minusak direnean, batu egiten da, eta minusak mantendu egiten dira. Horan, 8 gehi bederatzi, minus 17. Eta zeta simplifikatu. Biderketak simpleagoa dira. Ez dugu MKT egin behar. Egiten da biderketa goikoaekin, bekoarekin. Orduan, jartzen dugu dena batera, 3, bider 5, bider 14, eta 4, bider 7, bider 33. Baina 3. mailan, ez dugu biderketa egingo, beko biderketa eta gero simplifikatu. Egingo duguna izango da, aldugu neurrian deskomposatu eta joan kentzen eta simplifikatzen lehenago. Bestela zenbaki erraldoiak ateratzen dira. Zer egiten dugu? Horran 14 hori deskomposatu. Zergatik? Hemen 7 bat dugulako. Horran, kentzen eta 14 eta jartzen dut 2 bider 7. 14 da. Eta 33 berdin. Zenba da? 3 bider 11. Eta orain, baldin badira, faktore edo biderkagai berdinak joan daitezke kentzen. 3 eta 3, bide kanpora. Hemen dugu, lau ez duguna deskomposatu, jarriko dut 2 bider 2, ikusteko. Biko bat, eta hemen beste biko bat, kanpora. Eta hemen dugu, 7 eta 7. Oso zenbaki gutxi gehitu zaizkigu. Goian ze gehitu zaigu, 5 bakarrik. Eta behan, 2 eta 11. 2 bider 11, 22. Horan, erontara, simpleagoa da, ze hasten bagia biderketa guztiak egiten, atatzen da zenbaki erraldoi bat. Gogoratu zaitez, deskomposatu eta joan kentzen. Hemen, zatiketa. Zatiketa ez da izendatzailearekin, zenbakitzailearekin. Gogoratu zaitez, egiten da edo horrela, olatu bat bezala, goikoa bekoakin gora, edo bigarrari buelta eman. Egingo dut bigarrenarekin, buelta eman. Honek zer du behan bat. Orduan egiten da. Hau goia jartzen dut, -5. Eren, eta -5 zerkin bidertu behar dut, honen aurkakoarekin, batekin. Eta hau, 12rekin. Deskomposatu behar dut 12 hau, ez, ze 12 ez da 5ean gelditzen, ez du faktorerik 5ek, hau da, 2 bider 2, bider 3, ez du balio deskomposatzen. Orduan, egingo dut ja biderketa, 5 bider 5, minus aurrean, eta 3 bider 12, 36. Eta bukatu da, zina simplifikatu. Eta zatiketa honekin ze gertatzen da. Bigarrari buelta eman behar diot. Orduan jartzen dut. 2 bider 25. Eta behan 5 bider alderantzizkoa 4. Hemen 2 modu daude egiteko. Bada, biderketa egiten dut, hau simplea da, 50. Eta hemen 20. Eta horran, biak 10ekin simplifikatuta, 5 erdi. Beste bidea zen, hemen ez dugu erabiliko,
baina zenbakia komplikatu denean hemen bezala erabiliko genukena. 25 deskomposatu ezake nola 5 bider 5. Ordan da 2 bider 5, bider 5. Eta 5 bider lau zer da? 5 bider 2, bider 2. Horra joaten ezketzen, 5 bostekin, 2 bikin, 5 erdi gelditzen zen. Ikusten dezun bezala, emaitza berdinara iritsi gera. Bietan hemen antzekoa dira, bideak, baina batzutan egokiagoa da hau erabiltzea. Eta amaitzeko, eragiketa kombinatuak edo konposatuak egon daitezke. Eta hemen dugu, kenketa bat, biderketa bat, kenketa bat eta beste biderketa bat. Nondik hasi behar dugu? Hasi gaitezke hau kenketa hau egiten? Ez. Lehenengo egin berria, parentesi barruan daudenak. Parentesi barruko eraiketak egin ondoren, gero kanpoko egingo ditugu. Horren, hemen barruan hasi behar dugu. Hemen barruan dugu kenketa eta biderketa. Zen egin behar dugu bietan lehenengoa? Biderketa. Horren ingo du lehenengo biderketa hau, eta gero kenketa hau. Eta hori guztia egin dugunean, kanpoko egingo dugu. Horren kopiatuko dut beste guztiak berdin. 3 ken, 2 bider, 7 laurden, ken. Horren bidertu egin behar dugu, hau bider da eta hau bider da. Lehen esan dugun bezala, 33 zer da? 3 bider 11. Orduan, nik hau jartzen bain badut 3 bider 11, hola gainituko ditzake, 1 bider 3 bider 11. Eta behan, 11 bider 2. Zer egiten dut? 11 kendu. Zer gelditzen zait? 1 bider 3, 3. Eta behan 2. Beraz izango da, 3 erdi. Ikusten duzu bezala, asko simpleagoa da. Hasten bagea bidertzen, goikoa-goikoarekin, bekoa-bekoarekin, gero simplifikatu egin barko genuke. Bigarren pausua. Kenketa egitea da, kopiatuko dut beste guztia berdin. 3, ken, 2 bider, zer egin behar dut? Izendatzenen berdina jarri zeta bientzako MKT, lau, ezta? Horra jartzen dut lau bientzat. Lau, zati lau, bat bider zazpi, ken, lau, zati bi bider 3, 6. Zenbat da? 3, ken, 2 bider, zazpi, ken, 6, bat, eta hemen lau. Horren, kenketa edo biderketa egin behar dugu. Esan dugu kenketa azken egiten dela. Ordan biderketa egin beharko dugu. Jarriko dut bat. Goikoa-goikoarekin, bekoa-bekoarekin. Jarriko dut ordan. 3 ken, 2 bider bat. 2, bat bider lau, lau. Hau simplifikatu daiteke. Biak bikin, erdi bat gelditzen zen. Ordan, hau bade bada, erdi bat. Zein da bientzako MKT? Hemen bat jarri behar dudanez, 2 ezta? Orduan, 2, zati bat, 2, bider 3, 6. Ken, bat, bider bat, bat. Gelditzen zait, 5 erdi. Eta eragiketa kombinatuak horrela egiten ditugu. Horrekin amaitzen dut, beste bat arte, agur.